Zoritxarrez, gure herriko jaietan gertatutako sexu eraso bat baieztatu da. Burlatako udalak, salaketa eta gaitzespen irmoena adierazi nahi du, adingabe baten aurka egindako sexu indarkeriaren aurrean. Erabateko babesa eta elkartasuna adierazten diegu emakumeari eta haren inguruneari. Ta horrez gain, haren eskubideak eta intimitatea babesteko errespetu osoa adierazten dugu. Indarkeria hori ez da gertaera isolatuen ondorioa. Ez da azalpenik ez duten gertaeraren ondorioa ere. Aldiz, genero, aurreritziei buruzko sozializazio iraunkor baten ondorio larriena eta muturrekoena da. Sozializazio horrek aztegia sortzen du. Emakumeak, desberdintasun materialako egoeran mantentzen dituen gizarte ordena erreproduzitu dadin, bere bizitzak bereziki prekarizatuz eta gizonekiko berdintasunean herritarrartzat hartzea eragotziz, beren eskubide oinarrizkoenak gauzatuz. Kalea, gaua, eguna, jaiak, pertsona guztien gozamenerako dira, eta ezerk ez du justifikatzen emakumeen askatasuna eta segurtasuna galtzea. Burlatako udaletik ez dugu etxiko gure elkarbizitza demokratikoaren oinarrien aurka doan gizarte arazo bati erantzuteko beharrezkoak diren neurrian bultzatzen jarraitzeko aleginean. Eta hori, hasteko, burlatako bizilagunek emakumeen aurkako edozein eraso salatu eta modu irmoan erantzuteko bideak erraztu eta bultzatzen ditu. Inoiz bakarrik senti ez daitezen. Erantzukizun kolektibo gisa hartu behar da hoiek berreskuratzen eta konpontzen laguntzea. Erasoek emakume guztiengan beldurra sortzeko duten gaitasuna sozialki mugatzea. Emakumei aurre egiteko tresnak emanez eta erasotzaileek ulertzea beren ekintzak ez direla zigorri gabe geratzen eta ondorioak dituztela. Era berean, bat egiten dugu mugimendu feministak dei ditzaken komunikatu eta protesta ekintza guztiekin. Eraso sexistarik ez, no a las agresiones sexistas.